Ongi etorri guztioi, Nafarroan hasiko gara. Trafiko eskumena lekualdatzeko bildu dira gaur Espainiako gobernua eta Nafarroako gobernua Madrilen. Urtebete barru hasiko da trafiko eskumena itzultzeko prozesua eta 3 urte iraungo ditu foruzaingoak zerbitzua osorik hartu arte. Euskal Autonomia Erkidegoan emantzipa laguntzak aurkeztu ditu Eusko Jaurlaritzak. Jaurlaritzak jakinarazi duenez, 25 eta 29 urte bitarteko gazteek apirilaren 1 aurrera eskatu ahalko dute alokairua edo hipoteka ordaintzeko diru laguntza. Hego Euskal Herriko 17 urteko gazteek Europar Batasunean gidatu ahal izango dute. Europar Kontseiluak eta Europako Parlamentuak akordioa lortu dute gidabaimenaren gaineko arauak berritzeko. Aldaketari esker 17 urteko gazteek gidatu ahalko dute, soilik eskarmentua duen heldu batek lagunduta. Ipar Euskal Herrian Baionako Euskal Museoa berriz ireki dute. Urtarrilaren 6tik martxoaren 24 egonda itxita, bertako bildumak arriskuan jarri zituzten intsektu xilafagoak tratatzeko behin lana buruturik ateak ireki ditu. Euskarari helduz, Euskal Herrian Euskaraz taldeak manifestazio nazionala deitu du datorren apirilaren 6irako Baionan. Intza Gurrutxaga Euskal Herrian Euskarazko kideak mobilizazioan euskarak eremu guztietan duen justizia falta salatuko dela azpimarratu du 11 telebistako aktualitate solasaldian. Adi esandakoari. Kaixo guztioi eta ongi etorri. Euskararen inguruko hizkuntza eskakizunek hainbat oztopo jasan dituzte azken hilabeteotan epaitegietan. Horrez gain, euskaltzaleek ere hainbat eraso jasan izan dituztela jakin izan dugu. Batzuek diote euskal hizkuntzaren aurkako oldarraldia jasotzen ari dela. Guztionen inguruan eta euskararekin zerikusia duten beste hainbat konturi buruz hitz egiteko dago gaurkoan aktualitate solasaldian gurekin Intza Gurrutxaga Euskal Herrian Euskaraz taldeko kidea. Arratsaldeon eta mila esker etortzeagatik. Arratsaldeon, mila esker zuei. Euskararen aurkako oldarraldia jasaten ari gara momentuotan. Bai, denbora daramatzagu esaten, ez? Euskaldunon aurkako oldarraldi bat badela, eta ikusten ari gara, aipatu duzun modura, hizkuntza eskakizunen ari da, administrazio publikoan zenbat epai datozen, zenbat atzera pauso eragin nahi dituzten batzuek, eta hori dana oldarraldiaren parte bat dela ikusten dugu, eta bestalde baita ere, egunerokoan jasaten ditugun erasoak. Bai Tolosakoa, Euskal Herrian Euskarazeko bikidek orain aste batzuk Tolosan jasandakoa, baina egunerokoan euskaldunok euskaraz bizitzeko ditugun oztopoak egunerokoan topatzen ditugu, eta gero oldarraldi judizial, politiko, mediatiko horren guztiaren baitan horrek eragiten du justu bestelako diskurtso batzuk indartzea, euskaldunon aurkako diskurtso horiek indartzea, eta hor kokatzen dugu gaur egun bizi dugun egoera hau. Duela 2 aste ez dakienentzat inauteriak zirela eta Tolosako geltokian Euskal Herrian Euskarazeko bikide erasotu zituzten bertako zaindari edo segurtasun zaintzaileek. Kontatu pixkat gehiago zer gertatu zen bertan zehazki? Bai, hori izan zen igandetik astelehenerako goizaldean, martxoaren 2tik 3rako goizalde horretan, eta Donostiako Euskal Herrian Euskarazeko bikide joan ziren parrandatik bueltan trena hartzera, eta hartzeko prozesu horretan omen zebiltzan atea zabaltzeko botoiari sakatzen, eta etorri omen zen oso modu bortitzean segurtasun agente bat, esanez itxaroteko, urrena lehenago etortzeko, eta hori, hasieratik oso bortitz. Eta orduan gure kideetako batek esan zion lasaitzeko eta mesedez euskaraz. Eta euskaraz esan orduko, da piztu omen zen, segurtasun agentea, zeharo oldartuz, esanez hau Espainia da, hemen hitz egin espainieraz, eta horrelakoak esaten. Eta momentu konkretu batean, lepotik heldu eta lurrera bota zuen, eta han eduki zuen pare bat minutuz geldiarazita, etorri zen arte beste segurtasun agente bat, eta gero biek alde egin zuten,
eta ertzaintza ere etorri omen zen, haiekin egon omen ziren hizketan, eta EH-ko kideen gana ez ziren gerturatu ere egin, eta bueno, horrelaxe pasa da. Tolosako udalak Renferi igorri zion mezu bat, jakinarazteko zer gertatu zen, eta horren aurrean zer erantzunkizun hartuko zituzten, edo zer erantzun emango zuten. Ez dakit haien kasuan erantzunik izan den, horrez gain behatokiak, hizkuntza eskubideen behatokiak ere helarazi zien mezu bat, eta bai erantzun zien, esanez ez zutela gertatutakoaren berri, eta aurrerantzean saiatuko direla bideratzen horrelako jarrerak eta abar, baina horrelaxe geratu da hori. EH-ko bi kideek beste neurriren bat hartzea erabaki dute, oraingoz kontua hala geldituko da, erabakirik hartu da? Bai, momentuz erabaki zena izan zen elkarretaratze bat egitea, publikoki salatzea horrelako erasoak, eta momentuz horretara mugatu da, edo hori da egingo duguna, bestelakorik ez da egingo. Hori bai, bertan parte hartu zutenek aipatu zuten badagoela haserre bat euskaltzaleen artean, azkenean horrelako erasoak ez direla eraso isolatu batzuk, egiturazko zapalkuntza baten ondorio direla, oldarraldi judizial politiko mediatiko horrek guztiak elikatzen ditu horrelako erasoak gertatzea eta gertatzen jarraitzea, eta beraz hor badagoela haserre bat eta pixka bat hori somatzen zela elkarretaratzean bertan ere bai. Oraindik eraso edo irain gisa jasotzen dituzte hainbat pertsonek euren lanpostuetan daudenean euskaraz mintzatzeko eskatzea edo aipatzea, edo zein uste duzu dela horrelako gertakizunak jasotzearen arrazoia? Bai, hor badago gorroto bat euskaldunekiko, argi eta garbi. Hori, Tolosan gertatu modura, euskaraz azaltzeko esan orduko, hor piztu zen tipoa, eta hasi zen mehatxuka eta erasotzen, ez? Hor beraz badago gorroto bat euskaldunokiko, eta aipatu dudana, beraiek badabiltza euskaldun aurka oldartuta, oldarraldi horren baitan harrotuta dabiltza, eta badirudi sentitzen direla ez dakit euskaldunak baino gehiago, eta guk gure eskubideak aldarrikatzeagatik eta euskeraz bizi nahi hutsagatik sentitzen direla legitimo horrelako erasoak egiteko eta horrelako irainak egiteko. Gehien bat, azken hilabeteotan, lanpostu publikoetarako hizkuntza eskakizun horiek euskarari dagokionez gehiegizkoak direla dioten epai horien inguruan. Hau da oldarraldi horren isletako bat? Bai, hala da. Eta gainera beti trampa bera egiten digute, ez? Badirudi erdara ez dela beharrezkoa, baina azten zaigu, hor erdarak Hego Euskal Herrian espainola eta Ipar Euskal Herrian frantsesa derrigorrezkoak direla, eta horren inguruan ez da deus esaten. Eta beraz, euskeraz ere jakitea, elebitasun hori bermatzea litzatekela, etortzen den herritar hori zerbitzu duin bat, bere ama hizkuntzan zerbitzu hori emateko eskubidea bermatzen dela. Eta argi dago hemen ere berdina, helburua dela orain arte euskaldunok aurrera pauso batzuk ematen haste garenean eta arrisku hori ikusten dutenean garaipen batzuk lortzekoa, eremuak lortzen joatekoa, badator berehalakoan oldarraldi bat, atzera pausoak eragin nahi dituenak, hizkuntza eskakizunak kendu nahi dituztenak eta horrelakoak, bai. Eta egoera honetan, zein estrategia garatu beharko lukete erakunde publikoek erabaki hauen aurrean? Guk uste dugu erakunde publikoek ausardia erakutsi behar dutela, eta erabili genuen koldarraldia hitza, eta gerora uste badabila baita ere sozializatzen. Eta hori, guk eskatzen duguna ausardia, euskaldun izatearen harrotasun hori adieraztea, eta euskaldunon eskubideak bermatzeko
ahaleginak egitea. Eta administrazio publikoari dagokionez helegiteak etor badaitezke, etor daitezela, baina aurrez atzera pausorik egin gabe. Beraz, ausardia, ahalik eta eskakizun zorrotzerak eraman, eta ondoren erantzun oldarraldi hori baldin badator, eta aurkako erantzunak baldin badatoz, erantzungo diegu herri gisa, baina bai, hori, ausardia eskatuko nieke. Pasaden abenduaren 3an Euskararen nazioarteko egunean ekintza bat eraman zenuten aurrera, Baionako auzitegiaren sarrera, nolabait erakunde publikoen zurikeria salatzeko halako egunetan, eta justizia euskararentzat leloa margotu zenuten bertako paretan. Bete zuen ekintza honek bere egitekoa? Bai, gizarte eratu da, arazo hori, eta guk uste dugu azken urteetan bai egon dela euskararen borroka, bigarren nolabait lasaitu egin gara, lortu dira eskubide batzuk, eta uste zen irabazita genuela, eta etorri da lasaitze bat, eta esango nuke gizartea gaur egun badagoela, erosotasun momentu batean egon dela, baina orain ikusten ari garena da gauden egoera edo lortu diren eskubideak galdu ditzakegula. Eta beraz guk uste dugu horrelako ekintzak oso garrantzitsuak direla, gaur egun bizi dugun zapalkuntza hau bistaratzeko, eta esateko alde batetik, Euskararen nazioarteko egunean oso polita da Euskararen alde gaude, Euskaraz egin behar dugu horrelako hitzak esatea, baina gero garrantzitsua da hori gertatu dadin, hori gauzatu dadin, politika batzuk eramatea, eta beste alde batetikan ikusten duguna da, eta pixka bat baita ere epaitegian egin izanak badu horrekin lotura, nola epaitegietatik eta datozen Euskaldunon aurkako epai horiek, eta beraz erantzule badira, kasu honetan Espainiar eta Frantziar estatuak hori dena eragiten dabiltzalako, eta nahi genuen baita ere epaitegian adierazi oldarraldi honen erantzuleak eurak ere badirela, eta pixka bat horre ere gure aldarria eraman genuen uste dugula Euskararen Errepublika hori eraiki behar dugula, Frantziar eta Espainiar konstituzioek ez digutelako utziko benetan Euskal Herria berre euskalduntzeko prozesua gauzatzen. Ekintza honen harira, atxilotu egin zintuzten, bai Gorka Torre eta baita zuzeu ere, epaiketaren zain zaudete, apirilaren 11 atzeratu delako, zer da zehazki egotzi dizueten akusazioa eta zein puntutan dago momentu honetan afera guzti hau? Bai, hori da, egunean bertan atxilotu gintuzten eta egunean bertan eman ziguten epaiketarako eguna, eta jarri diguten akusazioa da babestutako ondare publikoaren deuseztapena. Beraz, epaituko gaituzte horregatik, eta apirilaren 11an, eta guk borrokatuko duguna da itzultzaile euskalduna jartzea. Gorka Torrek jada azken aldietan izan duen 3. epaiketa izango da, aurreko 2etan etzien itzultzaile euskaldunik jarri, beraz oraingoan ere saiakera egingo dugu itzultzaile euskalduna lortzeko, eta aukeratxo bat egon liteke, ni Euskal Autonomia Erkidegoko herritar izanik, niri uzteko. Izan ere, Euskal Autonomia Erkidegoan 2 hizkuntzak gaztelania eta euskara dira ofizialak, beraz, nik 2 hizkuntzetan eduki beharko nuke eskubidea nire defentsa egiteko, eta beraz, orain gabiltza horretan, ea itzultzaile euskaldun horren eskaera egin, eta ea egunean bertan euskaraz deklaratzeko eskubidea dugun. Eta ez badugu, berriro ere, begibistan geratuko dena da, nola zapaltzen gaituzten, izan ere, komentatu digute, zerrenda ofizialetan, itzultzaileen zerrenda ofizialetan gaur-gaurkoz ez omen dago euskarazko itzultzailerik, baina epaileak omen du aukera publikoan dagoen edonork 2 hizkuntzak menderatzen baldin baditu eta zin egiten badu egia esango duela itzultzaile lanak egiteko. Beraz, aukerak badaude, nahi badute aldigute utzi euskaraz deklaratzen, eta pixka bat hor dago borroka eta ikusiko dugu zer gertatzen den. Euskararen aurkako oldarraldi guzti hau salatzeko hainbat manifestazio deitu izan dituzue, eta aurrena manifestazio nazionala apirilaren 6 deitu duzute
Baionan, mobilizazioaren inguruko datu gehiago ematerik baduzu? Bai, hori da, pixkat jarri genduen, apirilean 11an daukagu Gorka eta Biok epaiketa, eta apirilaren 6an, aurreko igandez, manifestazio bat. Ez da izango soilik Gorkari eta Bioi elkartasuna adierazteko, justizia euskarantzan nahi dugu aldarrikatu, eta era berean adierazi nahi duguna da, kasu honetan Gorka eta Biok epaituko gaituztela, baina jasaten dugun zapalkuntza ez dugula Gorkak eta Biok bakarrik jasaten dugula euskaldun guztiok, epaiketa batean euskaraz ez deklaratzeko eskubidea guri ukatuko zaigu momentu konkretu horretan, baina egongo dira eta egon dira beste 10 ehundaka euskaldun egoera berdinean egon direnak, epaitegietan euskaraz deklaratzeko eskubiderik gabe, eta horrez gain, justizia euskararentzat ez dagoela diogunean, ari garela Euskal Herri osoan euskara ez dela ofiziala esaten, hezkuntzan aipatu dugun ezintasunekin gabiltzala esaten, arlo eremu guztietan, eta pixka bat nahi dugu apirilaren 6koa izatea hori guztia aldarrikatzeko egun bat, eta baita ere salatzeko egunerokoan jasaten ditugun eraso guztiak, bai Tolosakoak eta bai beste edozein kontu. Orduan nahi diogun, jasaten dugun zapalkuntza honi erantzun kolektibo bat eman, eta beraz, apirilaren 6an Baionan, 11:30 hasiko da manifestazioa justizia jauregitik, ekintza bera egin genuen justizia jauregitik bertatik, eta herriko etxean amaituko da. Bagabiltza autobusak antolatzen, batez ere hiriburuetatik, erronka edo helburua da hiriburu bakoitzetik autobus bat irtetea, eta horixe. Joan den urteko azaroan, Nafarroako Goi Mailako Musika Kontserbatorioko irakasle batzuen jazarpen eta indarkeria matxistaren aurkako salaketa publiko baten epizentro bilakatu zen, geroz eta kasu gehiago argitara eman dira serialdi horrez geroztik. Historioa hobeto ezagutzeko kontserbatorioko ikasle batekin eta Itaiako kide batekin hitz egiteko aukera izan dugu. Joan den urteko azaroan, Nafarroako Goi Mailako Musika Kontserbatorioa irakasle batzuen jazarpen eta indarkeria matxistaren aurkako salaketa publiko baten epizentro bihurtu zen. Egoerak bere puntu kritikoa hartu zuen, hainbat hilabetetako tentsioen ondoren, ikastetxeko ikasleek kontserbatorioko ateen aurrean protesta bat antolatzea erabaki zutenean. Ikasleek irakasle batzuen jarrera sexistak eta abusuzkoak salatu zituzten, zehazki 3 irakasleena. Sare sozialen bidezko jazarpenak eta ikasgelako mespretxuzko iruzkinak barne. Urte luzeetan, ahoz-aho zebilen sekretua publiko egin zuten, irakasleen artean indarrak batuz. Urrian hasi zen guztia, ikasle talde bat bildu ginen, momentu horretan genuen irakasle batek izandako jarrera zegokien kontrako salaketa bat egiteko. Eta kesa bat landu genuen eta hainbat ikasle parte hartu zuten bertan, beraien esperientziare kontatzen, laguntzen, firmak biltzen, eta gero zuzendaratzeara bidali genuen. Eta zorionez bertan ere babesa sentitu genuen, eta oso azkar izan zen dena, eta gure kesa inspekziora heldu zen. Eta momentu horretatik beste kasu asko agertu ziren, aurretiko kasuak. Eta pizkanaka talde bat sortzen hasi ginen, gure artean laguntzeko eta kasu guzti hauek salatzeko. Kontserbatorioko ikasleak azaldu duenez, azaroako eserialdia baliagarria izan zen kasu gehiago argitara ateratzeko. Hilabete askotan ezkutuan egon baitziren. Diskurtso horretan, helburuetako beste bat zen, hezkuntzari deitzea, eta exigitzen genuen, kasu hauetan eskua sartu behar dela, eta zehozir egin behar dela, eta protokoloak hobetu behar direla, eta arazoa konpondu behar da, baina modu egoki eta azkar batean. Liardik argitu duenez, irakasleen egoera oraintxe bertan ez argia. Izan ere, horietako 2 bajan daude eta ez dakite noiz itzuliko diren. Kasuak pizkanaka atera izan dira, baina egoera ez dago bat ere argi, batzuk bajan daude,
gaur egun, beste bat prozesu judizial batean jarraitzen du, eta beste batzuk klaseak ematen jarraitzen dute. Orduan daukagun egoera ez da bat ere argia. Eta eskolatik kanpo dauden irakasle hauek edozein momentutan etorri aldira eta klaseak ematen jarraitu dezakete edozein momentutan. Beraz, behin kasuak argira atera zirela, Itaiakoekin kontaktuan jarri ziren. Eraso sexualak eta indarkeria matxista emakumeen egunerokotasunaren parte direla eta hori eziguneetan ere islatzen dela salatu dute. Hortaz, azken hilabetetan Iruñerriko zenbait institutuetan argira atera diren salaketa matxistak mahai gainean jarri dituzte. Ikusi dugu azken asteetan nola salaketa ezberdinak eman diren Iruñerriko zentroetan, guk hori ikusten duguna da horiek emakumeok egunerokoan sufritzen dugun zapalkuntzaren adibide argia direla, eta horregatik diogu ez direla kaso isolatuak, ez direla bakarrik ezigunetan gertatzen, baizik eta gure eguneroko bizitzan ikusten dugun zerbait dela. Eta horri bere osotasunean ere aurre egin behar zaiola. Matxismoaren aurkako kontzientzia lantzearen eta zabaltzearen beharra azpimarratu du Itaiako kideak. Bi lineatan edo ikusten dugu lan egin behar dela, alde batetik uste dugu berak esan duen bezala ere matxismoaren aurkako kontzientzia landu eta sustatu behar dela, ikusten dugulako gaurko testuinguruan matxismoaren ukapen bat ematen ari dela, ideologia reakzionario horretatik, eta horrek ekartzen duena da indarkeria matxista kasu hauek normalizatzea. Orduan, horren aurka borrokatu behar da, ikusarazi behar da kasu horiek desnormalizatu behar dira kasu horiek, eta horren aurrean erantzun kolektiboak irmoak eman behar direla. Eta gero bigarrenik hori aurrera eramateko uste duguna dela orain arte esan duguna, antolakuntzarako baldintzak bermatu behar direla, antolakuntza izango delako indarkeria matxista kasuei aurre egiteko eta benetan azken helburua izango den eziguneak espazio seguruak izatearen helburu horren bidean antolakuntza izango delako hori ahalbidetuko duena. Orduan, bide horietatik lan egiten dugu honetan, zentzu honetan. Beraz, fokoa erasoetan eta erasotzaietan jarri beharko litzatekela argi utzi dute. Nire ustetan fokoa erasoetan zentratu behar da eta bermatu behar dugu zentroko ikasleen segurtasunean eta ongi izatean. Eta horretarako, lehen ez duan bezala, uste dut, ausardiaz jokatu behar dugula eta egoera hauetan hitz egin, salatu, eta ez garela lotzatu behar gauza hauek agertzagatik, baizik eta harro egon behar gara, adibidez zentro honetan, argira ateratzen ari direla kasu hauek, eta beste zentroi animatu ere gauza berdina egitea. Eta nik uste ere, pixka traitzeagatik, zuk esan duzuna, nola egin behar zaila aurre, nik uste ere geroz eta normalagoa den kontzientzia horretan inziditu behar dela, eta hori ere egiten duela kasu horiek behintzat ez gertatzea edo behintzat saiatzea gutxienak izaten. Egia da, edo garri daukagu baita ere, kasu isolatuak ez diren heinean, matxismoaren aurkako borroka osotasuneko borroka bat egin behar dela, ez borroka partzial horiek, orduan horretan lan egiten jarraitu behar dugula. Hezkuntza sailarekin akordiorik lortu ez eta greba zikloa abiatu dute gaur Bilbon Euskal Autonomia Erkidegoko eskola publikoetako irakasleek. Negoziazioek emaitzik ez eta ondorioz Steilas, Lab, Ela eta Komisiones Obreras sindikatuek 5 greba eguneko deialdia mantendu dute gaurtik hasita. Gaurkoaz gain, martxoaren 26an eta 27an eta apirilaren 1 eta 2an ere greba egunak antolatu dituzte. Hezkuntzako sindikatuen esanetan grebak ehuneko 75ko jarraipena izan du, 27.000 irakasle inguru daude grebara deituta.
Txalo artean abiatu dute langileek protesta Bilbon eta hozten entzun dira aldarriak. Hitzarmen berria behar dela, euskara lehen lerrora igarotzea eta lan osasuna bermatu beharra, besteak beste. Atzo arratsaldean elkartu zen mahai negoziatzailea, luze jo zuen atzoko sindikatu eta gobernuaren arteko eztabaidak gaur goizeko ordu 2:30 aldera irten baitira langileen ordezkariak lakuatik. Sindikatu eta ordezkariek manifestazioa abiatu aurretik eman dituzte adierazpenak. Jaurlaritzak milaka bileretan enredatu dituztela azaldu dute eta negoziaketa errealaren behar aldarrikatu. Beraz, gure aldetik negoziatzeko prest jarraitzen dugula. Negoziaketa erreala, fikziozkoak enduta, atzo beste berriz ere ikusi genuen beraien helburu bakarra grebak bertan bera ustea zala. Beraz, gaur bihar eta etzi, eta hurrengo asteko astearte eta asteazkenean greba mobilizazioekin jarraituko dugu Euskal Eskola Publikoaren eta irakasle guztion lan baldintzen defentsan. LAB sindikatuak Jaurlaritzaren aldeko proposamenean zehaztasun eta eduki falta nabarmendu ditu. Beste behinene, irudikatu zituen negoziazio mahai horiek eta bertan zehaztasunak eta bermeak falta ziren. Beraz, hezkuntza sailari eskatzen dioguna da, edukiak jarri ditzan, mahaiak irudikatzeari uzteko, argi dauka zer eskatzen dugun, eta gaur bezala, Bilboko kalea beteko ditugun bezala, biharkoan eta etzi ere kaleak beteko ditugu, negoziazio hori eman arte. Elak eman du grebaren jarraipenaren berri. Sindikatuok bildu ditugun datuen arabera, jarraipena urtarrila eta otsaileko greben oso antzekoa izaten ari da. 175etik gorako datua eman genuen eta 175etik gorako datuak jaso ditugu gaurko greba egunari dagokionez ere. Beraz, honek argi adierazten duena da, irakaslegoa ez dagoela prest edozer edukirekin greba edo gatazka hau ixteko eta tinko jarraituko dutela grebetan eta mobilizazioetan grebetara eraman gaituzten aldarrikapenak lortu arte. Azkenik, Comisiones Obrerasek Jaurlaritzaren jarrera kritikatu du. Egon ginean 9 ordu eta piko eta azkenean mahai gainean jarri zana, ezen bete gure eskatzen dugun ez da gutxiengoa. Nabarmentzekoa da sindikatuek esandakoaren kontrara Jaurlaritzak grebaren jarraipena apalagoa izan dela esan izana. Hain zuzen Jaurlaritzak emandako datuen arabera irakasleen 46 egin dute greba. 5 greba egunetatik lehenengoa izan da gaurkoa, bihar 3 mobilizazio antolatu dituzte, bana Euskal Autonomia Erkidegoko hiriburu bakoitzeko. Urtarrilean eta otsailean ere egin zituzten greba zikloak sektore zabalago batekin. Haurreskolak partzuergoko langileek eta eskoletako garbiketa eta sukalde zerbitzuetakoek ere egin zuten greba. Bestalde, aipaturiko sektoreek akordioak lortu dituzte Jaurlaritzarekin. Amaierara iritsi gara orain bai, Kaparrak taldearen galtzaile abestia etorriko da. Ongi izan eta bihar arte. Nire errubixatxua ezin zautu ikusi, zurekin hauenian zoratzen hausuni. Zuzarenakin, zure zaporiakin, ez aitzen astu limoiakin. Nire errubixatxua inoiz, inoiz. Zure muizuta zegarri, ez dago zu bezalakorik. Biok elkartzen garenin, nire burua ez dabil. Tabuklonetan sartuta ezin atera, pentsamendu berdinekin gora eta bera. Betiko lezgalera jaitsi eta gero, infernuko atera. Tazina zoratzen tabernan sartzian, bertako danekin dantzatzen.